Lokalak eta dendak urez beteta, batzuek ataria garbitzen dituzten bitartean beste batzuek beretzeetan geratzen denaren balantzea egiten dute. Gauza pertsonalak espaloietan eta kaletan lokatza. Hauek dira pasaden asteburu honetan jasan den euribiziaren ondorio batzuk martuten Donostian. Hau izan da, kalte gehiago jaso dituen gunetako batek, Tolosaldearekin batera. Pizkanaka-pizkanaka ibaien kanalak normalizatzen ari dira, beraz orain kalteen balantzea egitea da helburua.